aurreko Euskaraldian zein txapartu zenuen? Aho bizi. Bietan? Biletan. Bietan aho bizi. Bai. Nik aurreko bietan Belarri Prest txapartu nun. Eztabaida askokin, zestuar askorekin, egia esan. Baina kontoko zutzeratik. Guri teknikarioi aurkeztu zigutenean egitasmoa, Euskaraldia eta erakutsi zizkigutenean birrolak zeintzuk izan dugu dire, eta Belarri Prest, txapa, izango zala, lehenengo etorri zitzaidana buruetza, ostras, ikasten nengola olako txapa bat eduk izan banu, eta zenbat aldiz, mesedez, egidaz euskeraz, mesedez, egidaz euskera. Eta nire izan zen, hori, oroitzapen horretatik eta sentimendu horretatik reibindikatzia hori, ez? Eta orain zalantzan nau. Zalantzan zaude. Eta zu? Ni hau bizi erabaki nun, ze etxian umiakin beti erdera ziten nun. Naiz eta kalian euskeraz bizi izan naiz, ja prestasun bat o gaitasun bat ikusten nun nire burua eta nahi nun itxeitia, normalidade batian, orduan zan erronka bezala. Euskaraldi ja etorrikoa, ni aho bizi bezala aurkeztu naiz nire burua, eta etxian euskera ziten dut bakarri. Eta gustau zitzaidan asko erronka hori eta aho bizi izatia, eta hori, hain positibo izan zen, hurrengo euskaraldia ere erabaki nun berriro aho bizi izatia. Baina honetan,